Egunon Angela, ongi? Egunon Orian, bai, eta zu? Bai, biziki ongi. Gaur aurkeztuko gira, ados? Ados. Ni Orian naiz eta irakaslea naiz. Ni Angela naiz eta irakaslea naiz. Bai, zu Angela zara eta irakaslea zara. Eta zu Orian zara eta irakaslea zara. Hori da, eta gu irakasleak gara. Hau idazkaria da. Hau okina da. Haiek farmazialariak dira. Eta zuek euskara ikasleak zarete. Hau da, izan aditza. Ni Orian naiz. Eta hura Angela da. Gu Orian eta Angela gara. Ni irakaslea naiz. Zu irakaslea zara. Hau edo hura okina da. Desberdintasuna berantzago ikusiko dugu. Gu irakasleak gara. Zuek ikasleak zarete. Eta haiek farmazialariak dira. Ikusten duzue, aditzak izen ordainaren lehen letra hartzen du. Ene, ni naiz, zeta, zuzara. Kasu, hau hura eta haiek hatxe de bilakatzen da. Euskaraz izen ordaina ez da beti zehaztu behar, eta batzuetan desagertzen da. Horrelako esaldiak sortzen ahal dira poliki-poliki izen ordainik gabe. Ni Orian naiz, Orian naiz. Ni Orian naiz eta hura Angela da. Ni Orian naiz eta Angela da. Orian eta Angela gara. Eta irakasleak gara. Mila esker Angela, mila esker zuei, mila esker denei. Eta zu, nor zara, zein da zure lanbidea? Horretzen zira? Ni naiz, hi, haiz, hura da, gu gara, zu zara, zuek zarete haiek dira. Ni naiz, hi, haiz, hura da, gu gara, zu zara, zarete haiek dira. Hau da gure garbia, hau da gure hizkuntza maitia, hau da gure